Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauta zurekin. Ongi etorri, sarideok, pekatari garela aitortuz, ezka dezaiogun barkamena Jainko errukitxoari konfiantza osoz. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoz. Jainkoa guzti duen betierekoa, zuzendu zeure gogara gure jarduera. Zure seme maitearen izenean, fruitu on ugari eman dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko tarreke bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Garai batean lotsagarri utzi zituen jaunak, Zabulonen lurraldea eta Neftaliren lurraldea. Azkenaldian ordea ospetsu egin du itsaso ondoko bidea. Jordanez bestaldeko lurraldea, Galilea, gentilen eskualdea. Ilunpean zebilen herriak argi handia ikusi zuen. Erio itzalean bizi zirenei distira egin zien argiak. Gehitu zenuen poza eta haunditu atsegina. Pozik dabiltza zure aurrean, usta biltzean izaten den pozez, harrapakinak banatzean izaten den atseginez. Apurtu baituzu lepoan zeramaten uztarri astuna, zapaltzailearen aginte makila. Madiango gudarostea apurtu zenuen bezalaxe. Jaunak esana. San Paulo apostoluak Korintotarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, Jesukristo gure jaunaren izenean, harren eskatzen dizuet, etor zaitezte denok bat elkarrekin,
eta bedi izan zatikeriarik zuen artean. Bizi elkar ondo harturik, ikuspegi eta iritzi bat bera duzuela. Izan ere, Enesenideok, Kloeren jendengandik jakin dut eztabaidak dituzuela zeuen artean. Alegia, hor ari omen zarete norbere aldetik esaten. Ni Paulorena naiz, ni Apolorena, ni Pedrorena, ni Kristorena. Zatitu aldago bada Kristo. Paulo gurutziltzatu ote zuten zuengatik, edota Pauloren izenean bataiatu ote zintuzteten. Kristok ez ninduen bataiatzera bidali, berri ona hots egitera baizik, eta hau ez giza jakinduri asko hitzez, Kristoren gurutzeak bere indarra galdez dezan. Jaunak esana. Jauna zurekin Jesukriston evangelioa San Mateoren liburutik Juan batazailea kartzelan sartu zutela jakin zuenean, Jesus Galileara baztertu zen. Baina Nazaret utzirik, itsasbazterrean dagoen Kafarnaumen jarri zen bizitzen, Zabulunen eta Neftaliren lurraldean. Horrela bete zen Isaias profetak esana. Zabulonen lurraldea eta Neftaliren lurraldea, itsasbidea, Jordanez beste aldean, gentilen Galilea. Ilunpean bizi zen herriak argi handia ikusi zuen. Erio itzalean bizi zirenei distira egin zien argiak. Ordutik hasi zen Jesus hotz egiten. Bihotz berri zaitezte, hurbilda eta zeruetako erreinua. Jesusek Galileako itsasbazterrean barna zebilela bi anai ikusi zituen, Simon Pedro deitua eta haren anaia Andres, sareak itsasoan botatzen, arrantzaleak baitziren. Jesusek esan zien, zatozten nirekin eta giza arrantzale egingo zaituztet. Haiek berehala sareak utzi eta jarraitu egin zioten. Aurreraxeago beste bi anai ikusi zituen, Santiago eta haren anaia Joan, Zebedeoren semeak, aitarekin ontzian sareak konpontzen. Eta dei egin zien, haiek berehala, ontzia eta aita utzirik jarraitu egin zioten. Galilea osoan barna zebilen Jesus, hango sinagogetan irakasten, erreinuari buruzko berri ona hotz egiten, eta herrian gaitz eta eritasun guztiak sendatzen. Jaunak esana. Eskomentuen. Gaurko evangelioan, Jesusek konbertsiora gonbidatzen gaitu, bihotza berritzera. Eta kontzeptu hau, konbertsioarena, bi modutara uler dezakegu. Lehenik eta behin, konbertsioa ulertu ohi dugu bizimodu aldaketa handi baten modura. Esate baterako, sinisgabe batek fedea aurkitzen duenean. Hor dugu San Pabloren kasua, kristauen jatzarle amorratua izatetik, Kristoren lekuko sutsu eta historiako evangelizatzaile handienetako bat izatera pasatu zen. Edo bestela, lehendik kristau zen, baina fedean modu epel batean
bizi zuen norbaitek, fede hori sakonago eta serioago bizitzeko erabakia hartzen duenean. San Ignazioren bizitza ere horren adibide argia da. Baina bada konbertsionaren bigarren esanahi bat, eta hau da denok egunero bizitzera deitua gauden hori. Konbertsioa ez baita behin bakarrik, une jakin batean, gertatzen den zerbait. Konbertsioa jarrera bat da, egunero jainkoaren graziarekin berritzen saiatzea. Ez dezagun pentsa elizara etortzen garelako edo kristau bezala bizi garelako, ez dugunik bihotza berritu beharrik. Agian ez dugu konbertsioa sakon eta bortziz bat behar, baina bihotz berritzea denok behar dugu beti. Batzuetan sakonagoa izango da, beste batzuetan xumeagoa, baina beti beharrezkoa. Horregatik, Jesusek gaurko evangelioan esaten dizkigun hitzak gogoan hartu behar ditugu etengabe. Bihotza ireki, norabidea zuzendu eta jainkoaren gana itzuli. Gaur, gainera, San Pablo konbertsioa ospatzen dugu. Bere bizitzan argi eta garbi agertzen zaigu jainkoaren indarra zein handia den. Horregatik, konbertzioaz hitz egiten dugunean, inoiz ez genuke itxaropena galdu behar. Ez guretzat, eta ez beste inorentzat ere. Jainkoarentzat ez dago bihotzik itxia, ez dago egoerarik itxaropenik gabekorik. San Pablo kristauen etsairik handiena izan zen, eta jainkoak bere bihotza aldatu zuen, Elizaren zutabe bihurtzeraino. Horrek gogoratzen digu jainkoak gaur ere lanean jarraitzen duela gure bihotzetan, pazientziaz, maitasunez eta beti itxaropena eskainiz. Sinisten dut jangoiko aita guztidun zer lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakar Jesukristo gure jauna, Espiritu Santuaren egite sortu, eta Andre Maria Virginia gandi jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean izatua, hila eta biratua izan zena, infernotara jaitsi, eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeroetara igo, eta jangoiko aita guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, han biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragaren piztuera eta betiko bizitza. Amen. Egiogun otoizen ideok, jainko eta errukio horrari, bere eskuetan baikaude, eta eska dezaiogun, uste honez entzun dizala bere herriaren otoitzak. Jainkoaren Elizaren alde, egunez egun leial handiagoaz bila dezala bere jaunaren aurpegia, eta bere kide guziak saia daitezela bihotz berriz bizitzen. Eska diezaiogun jaunari, nazio guztietako arduradunen alde, gogoz eta kemenez lan egin dezatela guztionzat pakea eta ongizatea bilatuz, denongan pakea eta justizia nagusitu daitezen.
Eska diezaiogun jaunari. Elizan jainkoaren hitza iragartzeko ardura duten guztien alde. Irakasle, artzain, katekista eta kristau guztiok gaurkotu dezagula jainkoaren hitza. Entzule guztien bizitzarako argi izan dadin. Eska diezaiogun jaunari. San Antonio intentzio bat eta hemen bilduak gauden guztion alde. Jainkoak fedean sendo irauteko eta elkarren maitasunean hazteko grazia eman diezagula. Eska diezaiogun jaunari. Jainko jauna, entzun gure otoitzak eta egizu zure hitzak argiturik eta goi maitasunaren batasunak eraginda. Salbamen eta itxaropen ezaugarri izan gaitezela ilunpean bizi diren guztientzat. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoez guztio batean Eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzekoan. Begionez begira jauna gure eskaintzari, gu santu egin gaitzala eta salbatu. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotzak eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen nonai eta beti zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti santu, jangoikoa guztidun betiereko horri. Badakigu jainko jauna, zure ahalmen handiaren egintza dela, gizonilkorrei zure jainko laguntza ematea, eta sendabidea hain zuzen gure izate hilkorretik ateratzea. Horrela, gizon baten bidez galduak zirenak, gizon baten bidez izan ziren salbatuak, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, zure ahonditasuna aitortzen dute aingeruek, beti pozez elkarturi zure aurrean. Onar ezazu jauna, haien gorespenikin bat egin dizagula guk ere geure kantu hotsak.
Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santo egizkizu bada, ogitardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza bata zuen zat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Artzazue eta edan guztio kontatik, hau nire dolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta azkoren zat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta sabanenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak batekin gaizala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon gurita santuarekin, Florentzio gure gozenarekin eta Liz gizon guztiekin batean. Era berean izango jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Miguel Hernandorena, Andrés da Fermín Zestau, María Pilar Hernandorena, Conchi Alzuri, José Luis Barbería, María eta Anton, Ignacio Olano eta Miguel Mari Zabaleta. Eta hildako guztiak ere, arizazu zeure arpegiaren argitan. Erruk izakizkigu arren gu guztio betiko bizitza eritzi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia Duatxoarekin, haren senar Jose Santuarekin, Apostol Santuekin, Pablo Santuarekin, eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoan guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guzia, gizaldi eta gizaldi guzietan. Salbatzaileak agindutara kutsiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zeranaz, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinuan. Egin bedi zure naia, zeruan bezala nurrean ere, emai guztua, egunontako ogia, barkatu gure zorra, ukere gure zordunei, barkatzen diegu desde
ezazutziten taldian erortzen, baina atera gaizazu gaitzetik. Atera gaizazu jauna gaizuzietatik, emaguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean. Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuen dure pakea ematen. Begira zeure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea mamotasuna, errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea betizuekin, emaiozu pakea elkarri. Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jagoikoaren bildotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, bai guzu pakea. Hona ben jagoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira dituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
egin dezagun otoiz. Jainkoa guztiona, bizi berriaren grazia eman diguzu. Egizu, bizi berri honek beti poztu gaitzala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Bedinka zaizatela jangoikoa guztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santua. Zoaze jaunaren pakean.